aurten aukeri onda sortu indagoela zea, jaso nuen proposamena neu bertengo nintzen, eta txikitan ertezen nuen zuzen da, eta urte pilo bazin ez duela zuzen da ertezen da, ostra, ilusio nintzen. Da, bai, ez esan nuen da. Ni ertetze bali bat, ez da, ze berezi bat. Ni ez. Bueno, beti guztia izan zatola zuzen da ertetze hori, baina azken aldi jen bostutin tamora erten den neu, tamora gotzen, eta aurten ez behar bateatik taldeko zuzendari ezin dula, eta neu indela pare urteo ertentziten afei baten, tamora bafaien aukeri guztia aldi maeto guztua zitela ertetzie, aurten esan du nin bestie ez dela ertengo, negin konta ebe, guztua eta gaur azira nervioso, nego ja importanti egin ondo ertetzi, eta oan iruen zaio ondo juti eta... Indela marru dut. Eta aurten repetitzezu zati, rota huitetzen? Falta zelako, rota egitea normalien, eta azkena erten duna ja daboratzeko gauzakela eta... Bai, hatxe leku hartzie oso responsable handia. Zati? Azkenin ondo itina ezulako lana, jende askoren menpek zaude, eta ez da, bai. Azken finin, hombre, hatxe ez bazan izango ere zuzendaia, beste bat izango aldi mazan, azken finin responsabilidea iguala izango zen, baina hatxen toki hartuta betire ondo iti, aldan ondo nahi tina ezu, da... Bueno, afai baten ondorioz, zeindako lako hitzemate baten ondorioz. Zaiaude ja hilebete bai hasi naizen saiatzen, umike musika eskolan ibiltzeie, umiek lagundu dibe, eta bai. Azte osue, bai. Disko garri eta haitzen da. Azken finine, gezur emateu, 33 urte eukita, ja 25 urte inditut, tanborradan. 7 urte noskela hasi nintzen atxegin zuzendai txiki bezala, eta gero tanborra gotzen da zea, da azken finin ja etzea ohiture egiten, baina bakizula, nola ikuen gauzia. Bai, erten daborra gotzen, eta pieza da nahia badazten. Zoreazu, Sebastian, Ikearri gustatzen eta baite Mandioko polka, estrena osalako gu uni ginela, zuzendai txiki eta beste batzukin, eta kriston kariño hilo kanto horri. San Sebastian martxi. San Sebastian martxia, pieza egin guztokuna. San Sebastian martxia, bai. Gehiena, goizo goizara esango nuke. Oin, sentimentu gehiena San Sebastian martxia, baina politxena netzago goizo goizara. Igual goizoko izarra baita, diosuena bai. Adibidez, agurra urtero ere ez da jotzen, hor jolas asko dauzke, hartabalak tanborra jo, txokolo ere berrile da, hor joko asko daude, eta bi horiekin igualia itezan, baina besti errez ematea. Gehiena kosta hoxe esan ditutena, txokolo hoxe diana txikile eta agurra. Gustau etzatena gustatzen ez da. Azken finin tanborra die guztiak desatu da etzasuna gustatzen ez da, baina gehien kosta hori etxe. Zuzendari azkenietan aurre jartzea, ardura edo da kezu, oitu gabe zaude danak zeure behira hotie, eta bai, nerviosa. Tamborra gotzea etorri, lasei tamborra gotzea zuzendai, dana zuri behirazketzu, beste presio bat, beste zara. Baina azirago bi kantutan gaskipa zer, nire ja, uskata, zean entruko hartu jotenin, uskata doitzeko naiz. Da, biler da etzi gotu egiten da, zapatun, aldi hona ez duzte inguni, baina nintzeta herr ondo pasatzen duen, da, dana ondo jutean, da,